Oin amaboz egun, prestatu gendun Arrigorrean, Mondiko Soloko parkean, simulakro bat, ingurua ezin zen, topaketa. Bueno, guritza oso garrantzitsua izen da, lehenengo aldiz, holako antolaketa egiten dut Euskadin, eta hainbeste errekursua mugitu duen. Zetako, betiko esaten daliz, makinak guztitzen grazatu egiteko pilpilean, eta ara gauza guztitzen egiteko egin Ertzaintzako menditaldea, Ertzaintzako busoak, helikopteruak, Gurugorriko jentie, Diako jentie, Berroziko Ertzaintzako txakurrek, Euskadiko laguntzen erreskateko txakurrek eta hainbeste errekurtso. Plateatu gendun hipotesi bat, 3 lagun galduta, 2 mendizen, eta beste bat udetan. Eta horretarako hainbeste errekurtso mugitu ziren. Drone mugitu ziren, eta gure ustez bentsat beti izaten da, azoz egiten zunien beti izaten da, hobeto egin daikila. Gu bentsat pozik emaitu ginen. Batiko lez, jentien martxan eduki, jentien artien konfidentzia edukitia, jentien artiak sarize berriro probatu zelan doien, hainbeste errekurtso mugitu zunien, sarize prestatu egin dizu. Radizue gehitzeko berba, eta kamioetxe behar nekik gendun, eta teknologiko tresna guzti egunero probatu dizu, egunero ondo midiez. Konklusioa da, holako simulakrotan jente asko dagoenin inguruen, ez duzu egiten igual denporie dana oso ondo antolatzeko. Askotan egin bizuna da, marra jarri, esatzeko prentsako jentiek, marra jarri, familia bere leku egiteko, marra jarri errekurtso galtzen dizien hainbeste kotxe eta ordenatuta egiteko. Guk ohitu da holako interbentzio egiteko eta, beti esaten da. Dana deko bekintza, nahiko ondo dut esan.